Bigarren kafea. Arratsaldeon entzuliok eta arratsaldeon ekipo. Arratsaldeon bai. Arratsaldeon, prestatu duzu La Roxa eta liburua bihar liburu eguna da, Goiuri, gaurkoa eta biharkoa. Hori da, gaur lurraren eguna da. Eta atzo gurean Michel Duko eta Caroline Filisek gogorrazi ziguten gu ere lurra gara. Goaz aurrera gure lurra hiltzera biziaren sorrera ezigorri lurpera. Plazerra izan zen bai, Amalurraren nazioarteko eguna 1970 urteaz geroztik ospatzen dugu. Gain populazioak, kutsadurak, biodibertsitatearen kontserbazioak eta beste ingurumen kezka batzuek eragindako arazoez gizateria kontzientziatzeko helburuarekin. Eta hori ospatzen da gaur, Goiuri, gaur, ez bihar, gaur. Ulertu dut, bai, gaur, baina 1616an Cervantes jaio zen. Baina bihar ospatuko dugu bere heriotza Shakespearearekin batera nazioarteko liburuaren egunean. Gaur ala bihar, Cervantes ala Shakespeare, izan ala ez izan, liburua ala kafea? Ala ez izan, liburu zarren peskiza. Izan ala ez izan, liburu zarren peskiza. Kafea la liburua. Gaurko egunez, 2008an Jose Luis Zumeta margolaria hil zen. Zumeta gaur taldearen sortzailetako bat izan zen. 1976an Luis Balerdi, Basterretxea, Txillida, Mendiburu, Oteiza, Sistiaga eta Ariasekin. Gaur, Goiuri, gaur. Eta gaur egin dezakeguna ez utzi biharko. Bihar Veneziako 59. bienala hasiko da. Eta urten eskaldunak ere antxe izango dira. June Crespo artista, 3 obrekin han egongo da. June Crespo gorputzak arkitekturarekin dituen harremanei buruzko hizkuntza bat lantzen du. Eskulturatik, zuloak, hodiak, mugak, zirkulazioa eta hondarra dira artistaren ekoizpena aipatzeko gehien errepikatzen diren terminoetako batzuk. Ai, Venezia, ze polita Venezia. Baina gaur lurraren egunean gogatu behar dugu agian bihar desagertu egingo dela. Veneziaren etorkizuna arriskuan dagoela. Venezia, ze triste Venezia. Come triste Venezia, soltanto un anno dopo. Come triste Venezia, se non si ama più. Si cercano parole che nessuno dirà e si vorrebbe piangere non si può più. Ez duzu sinestuko, baino nik beti izan dut amets arraro horietakoren bat. Venezia zeharkatzen dudala pedalontzi batean. Ez alda erromantikoa Veneziako kanaletan pedalontzi batean. Ez dakit erromantikoa den, mai, akaso mai Gorostiaga Rosetiren amesgaizto bat da pedalekin. Nik uste dut maiek zerbait kontatu nahi digula bere pedalontziaren asunto honekin. Ze ondo ezagutzen nauzun, Goiuri. Gaurko egunez, 1873an Ramon Barea Mendizabal jaio zen Mutrikun. Ramon Barea Mendizabalek pedalontzia edo uretako bizikleta asmatu zuen. 1885an probatu zuen Kontxako badian. Hola.
Anei abestionekin ondartzara joateko gogoa piztu zaite. Hoixe, arropa kendu, bi justu eta ondartzara. Bai. Ba, aldakizue 2006ko apirilaren 22 izan zela Euskal Herrian inoiz baino pertsona gehien biluztuta elkartu ziren eguna? Goiuri ta hori? Ba, 1200 pertsonatik gora biluzik elkartu ziren apirilaren 22ko goiz euritsu batean, Spencer Tuniken argazkamararen aurrean. Donostiako kursalareta eta ondartza aukeratu zituzten argazkiak egiteko. Zapere haude, ausartu pentsatzera. Inigo, ta hori? Ba, zapere haude edo ausartu pentsatzera Immanuel Kantek esandako esaldia da. Berez, Horaziorena da, baina Kantek erabili zuen 18. mendean. Eta gaur, bai, gaurko egunez, 1724an Immanuel Kant filosofoa jaio zen. Alemaniako idealismoaren aitzindari eta kritikotasunaren lehen ordezkaria izan zen. Europa modernoaren eta filosofia unibertsalaren pentsalari eraginkorrena egian. Badakizue Kanti nola ditzen zioten Albizturko kantinan? Manuel! Kantinan. Manuel kantinan gatxek. Ba, bihar, bai, gaurrez, bihar gogoratuko duzue betiko izen hau, Madame de Staël. Madame de Staël? Bai, bihar gogoratuko dugu betirako Madame de Staël. Gaurko egunez, 1776an jaio zelako Anne-Louise Germaine Necker, edo Madame de Staël, idazle eta filosofo izan zen. Uste zuen, adimen femeninoa gizonezkoena bezain indartsua zela eta sentsibilitate handiagoa zuela. Emakumeak gizonak bezala ezia izatea eta senar-emazten arteko harremana berdintasunean garatzea askatu zuen. Izan ere, konbentziak korrotatzen zituen. Eta bestia hau, Inigo? Sarasateren abanera da, baina bibolinen aurki dezakegun munduko virtusunetako baten eskutan, Yehudi Menuhinena. 1916an jaio zen Yehudi Menuhin. Biolinista eta orkesta zuzendaria izan zen. 20. mendeko biolinista ospetsuenetako bat. Persingerren eneskuren eta busten ikaslea izan zen. Gaztetatik hasi zen kontzertuak eskaintzen eta mundu osoan egintzen ezagun. Bartokek biolin bakarrerako sonata idatzi zion, eta Ravi Shankar zitara jotzaileak Pravati bakarlarientzako lana. Eta 1909an, Rita Levi Montalcini, italiar neurologo eta unibertsitateko irakaslea jaio zen. 1986ko medikuntzako Nobel saria lortu zuen Rita Levi Montalcini. Eta biharra eta gauraren arteko festa dikotomiko honetan ezin dugu ahaztu Jack Nicholson aktoreak gaurko egunez 37an jaio zen Neptune City, New Yorken Oscar sarirako 12 izendapen jaso ditu. Lehenengoa 76an One Flew Over the Cuckoo's Nest dramagatik. 84an beste bat eman zioten Terms of Endearment komedia romantikoagatik eta 88an As Good As I Get filmarekin. Soilik 3 gizonek lortu dituzte 3 Oscar sari. Walter Brenmanek, Daniel Day-Lewisek eta Nicholson berak. Baina hori atzo izan zen. Eta gaur beste 3 saridun gaude hemen. Inigo, Goiuri eta Mai. Zer? Sariren bat eman digute? Saio egitez aldaba nahikoa sari. Noski, sortedunak gu! Gaur Iñaki Agirrezabal teatreroa izango da gurekin, eta gainera Kontxita Beitia triburaen jakintxua. Baina horrekin ez baduzu nahikoa liburu bat oparituko izut, Goiuri. Edo be liburu asko gure kolaboratzaile eta entzuleak ere entzungo ditugulako euren pasarteak irakurtzen. Bua, hori bai saria. Maite dut Amalurra, maite ditut liburuak, maite dut gaurko eguna, eta maite zaituztetzuek. Gaur maite dezakezuna ez utzi biharko! Apirilako 22 ditu gaur eta ostirala da ongietorri guztioi bigarren kafera! Zuekin jaun Andreo kardetako klasikoetan ibilita dagoeneko bizkarra eta ipurdia txikituta izango ditu motoan, baina Lies-Baston-Lieserako ere pres bada Mai Gorostiaga Roseti, Arratsaldeon! Arratsaldeon ekipo ze gustoren abili buruz josita bizikletan, gaur sastreren urte betetzea, zorionak!
Nahikoa ziklismo izanez eta gaur ere gehiago topatu behar. Goiuri Ezeizarrandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ostiralon. Mantalak etxera. Hizketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 383 ditu. Arratsaldeak dagoeneko egindakoak eginda beharko lituzke, baina urrengo 2 orduetan gu hementsi izango gara zuekin apirilako 22 ditu eta bigarren kafea da. Naiz irratian. Maite dut heldu barko diogu. Ba, eta eskerrik asko abestigatik, maite dut izugarri, maite dut barrikada. Astelenen 40 urte hasi zirenetik, kontzertuak jotzen. Uste dut Txantrean izan zen, Txantreako plazan lehenengo kontzertua. Eldrogaz, Jose Landa eta Boni, hirurak elkarrekin. 1982ko apirilaren 18an, beraz bai, 40 urte pasa dira, zenbat oroimen, zenbat momentu bizi izan dugu batez ere belaunaldi batekok barrikada bestiekin. Beraz jarraitu zuek errepidetan, kaina ematen, gora barrikada, maite zaituztet. Zein da zure maite dut Goiuri Ezeizarrandia? Bihar liburuaren eguna da eta nik liburuak maite ditut. Asko gustatzen zaizkit mota guztietako liburuak eta nola bihar ez dugun saiorik egingo, gaur aipatu behar nuen. Zuk liburuak maite dituzu eta liburuen usaina ere, bai ez Goiuri? Bai. Niari nintzen oraintxe ikusten... Lignina. Lignina usaina gustoko duzu. Nik ez zeren usaina den, baina gustoko ditut gitarra elektrikoek bereziki, eta hemen ari nintzen ikusten Eldrogaz eta kompainia, Gibson SG batekin, eta Les Paul batekin, eta kaja iriki eta gitarra elektriko baten kutsa barruan izaten den usaina. Badu zerbait, denek ez dute berdin usaitzen noski, esango nuke oso gitarrazale eta gitar jole frikiek antzemango lituzketela euren gitarrak usainagatik, kaja bat irik eta bestea, gitarristek gitarra asko dauzkate, hori ere jakin behar da, baina bai maite dut usain hori, gitarra elektrikoen kutsarena. Gitarra elektrikoetaz ari garela eta, beste ez dakit barrikadaren girotik urrun, baina gitarra elektriko giroan ere maite dut abiren azkena, Gardena kantutzarrau. Dena ilunago urnasi hauetan eta orain
Ez da ikusten ondoan kekin ez du ikutzen ezer eta zertan datzan nahi nuke ulertu orain honela. Lehengoan ere ipatu genizuen, Jon Ander Artola eta Jerai Gaskonek adi osatzen duten bikoteak, epe berria zekarrela, Ionen 29 alegia gaur 8, datorren ostiralean izango dugu epe osoa entzungai, baina aurrerapen kantu honek ere eman digu bere bizipoxa eta gardena, bizia da azkarra zuzena eta dida pasatzen dena, kafeonaren moduan. Eta izan nire bide, nire itxasarki orain honela dena ekin zai gardena orain. Eta noski kafe honena gurekin arrezak ez du, hemen bigarren kafean hortarako gaude eta baina gaurko saio ere abiatu behar dugu eta lehen gonbidatuak ere aurkezten hasi behar dugu horrelakoren batean, baina Nekienik bazetorrela Nexiusen bat, badakizuen Nexiusekin zer gertatzen den, ez direla gezurra direla, barkatu, gezurra dira, Nekfiusak gezurra dira, baina horrek ez du esan nahi Nekfiusaren atzean, hor barruan, goxo, egirik ez dagoenik. Eta mai Gorostiagak ostiralero ekartzen digu bere Nekfiusa, edo Nekfiua, zein da gaurkoa, mai, zer gertatzen da? Nekfius, titularra. Odol urduinekoak ez dira inoiz helduak egiten. Odol urduinekoak? Urdinekoak. Odol urdinekoak, zuek sinesten duzu, odol urdina asistitzen dela. Noski. Ez dakit nobleza eta hori. Dudek itzazuin. Odol urdinekoak ez dira inoiz helduak egiten. Nuen ulertuko duzu ez Carlos Bigarrena, tarrelako nasketak eta odol. Adibidez, dekanpetxan? Ez, keba. Eta beti gazte dira? Beti nerabek. Beti nerabek? Badoka puntua tola xula, kamarra bai, izan liteke. Moi, egia. Begira, odol urdinekoak ez dira inoiz helduak egiten. Denok irakurri dugu, ez? Infanta Kristina eta Iñaki Urdangarin banatu direla, edo banatzen ari direla, edo ez dakiz zer. Eta hainbeste komunikabideetan, kustodiari buruz ari dira, seme-alaben kustodiari buruz. Noski dibortziotan. Claro. Aurrek dibortzioetan sufritu egiten dute, gaizki pasatzen dute, mai. Batez ere aurrek, bai. Norekin biziko dira aurra hauek, seme-alabak, norekin biziko dira? Infanta... Mai, arizia gauza pixia da harinkeritik. Ume baten prozesu psikologikoetan eta banaketa batek, zeinekin egon, hori... Bai, etxeko txikiak dira beti sufritzen dutena. Etxeko txikiekin arazo handia da, bai. Infantak izango du kustodioa, Urdangarinek, auskalo. Horriak, Infanta Kristina eta Urdangarinen seme-alaben kustodiari buruz idatzi dira, eta hor gainen egon gara. Baina, a ber. Eskolara ere... Txiki hauek, ze adina daukate seme-alabek? Zenbat urte? Txikiak izango. 23, 22, 20, eta txikiena irene 17. Ai, ama. Alaba irenek 17 urterekin, agian akaso legalki kustodiarena eta igual hitzein behar da horri buruz. Ez dakit, hilabete batzu falta dira, orduan igual bai. Baina beste irurek, 23, 22, 20 urtekin, kustodia behar dute oraindik? Ze kustodia behar dute ba? Ezaguna da Borbonen dinastian olakoa izan da aspalditik. Beraz, teoria ziurtatzen da berriro ere. Odol urdinekoak ez dira inoiz helduak egiten. Eta egia, hala gezurra, begien artean, sudurra. Zein egozat esango izuete, zein egokituko zaio aurrauen manutentzioa? Infantari edo Urdangarini? Herriari. Gu patuko ditugu, zeuzezue, ala, asibotea jartzen. Kustodia geuria. Con taca taca con tacatillo. Con taca taca con tacatillo. Con taca taca con taca con taca con
gezurrak izaten, jatzitu inor zizten. Beti ondoko eskalakan, kala, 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 una. Bizkarretik ematen du labankadan, kala, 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 kalizkarradakan. Beti zaude ondoko eskalakan, kala, kalakan, kala, kalakan. Beti ondoko eskalakan, kala, kalakan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Behin ba omen zen ate txiki bat, desberdina denengatik. Ez zituen amoko luze bat, tabiera zabal polit. Zisne talde bat egondik, maitatu zuen gotik, haiekin da bideroztik. Bere burua onartu zuen, hausartioren gatik. Barrutik neginak atzeak, Banoski ostirala da eta gaur ere ipuinetan ariko gara. buru mendiko mariren berri, konta behar. Ipuinetan eta ipuinetatik gara eta bonoski. Seme alabak etzekuen nain, bihurtu kristal. Gure errango gonbidatua Betelu Arraba, 1986 garren urtetik, ipuin kontaketaren giroan ibilitakoa, Gorringo taldearen ipuin kontaketa zein antzerki emanalditan aritu zen 2010 garren urtera arte edo, ero bakarkako ipuin kontaketak egin ditu antzezetanetan aritu da, eszenografo lanetan, eta uste dut oholtzaren giroan imagina dezakegun iaia, esparru guztietan. Angel Alkainekin elkarlanean ere izan zen urtetan, kutsidazu bidea Isabelen, Guazemanken eta beste hainbat abenturetan. Gidoilari, antzezle, nondik abiatu, Ipupo mamuatik, Hankaborritik, Gorringo taldeatik, Txotxongiluen mundutik, bueno, norberak giragaitzala hurrengo minutuetan zehar Iñaki Agirrezabal-Aristi, arratsaldeon, eta ongietorri, bigarren kafera. Arratsaldean. Gauz asko dira kontatzeko eta urte asko. Bai, aspaldikoak. Egin zituen eziak, badaude garendarrezko bat. Arratsaldeon Iñaki, jo, bazen garaia, bazen garaia. Ez dakit noiz bota genuen, bueno, lusatu genuen gonbidapena etortzeko bigarren kafera, azkenean hemen, eta nigo batzen naizukin, ez dakit, gauak solasalditan eta hobeto esaten teatrulietan, ez? Teatruliak deitzen genuen hango garaian, tarrega jaialdian, edozein herrian kulturekintza bat, kulturekitali bat arraro baldin bazegoen antxe, bueno, ez dakit, teatrero batzuk elkartzen ginen bukaeran, pixka desmontatzeko ikusitakoa, eta bai teatruliak hori sortzen, jarraitzen zara horretaz. Bueno, goatu ditzen naiz, oain, aspaldian egia esan ez nabil ez teatroak ikusten, eta ez desmontatzeko inor nola ez dauka den, desmontatzen ere ez. Bai, gogatzen ditut, ze, bueno, hasieran ni teatroa egiten behandu hasi nintzen, eta adinez, ja 25 urte jotan ditun, eta bai izan zen hasiera oso intensoa. Nik uste izan zara, bai hasieran izan zara, bueno, teatroa zeon toki guztietara joateko gogoa, dena ikusteko gogoa, gero ja, pixka saturatzea eta ja aztezea sailkapenak egiten. Berdintzen jakin da ere, etzela oso teatro ona, edo ez nuela gustoko izango, ala ere joan da ikusi. Eta gero desmundatu. Baina, bai izan ziren urte batzuk bastante asko ikustekoak. Astean, 2, 3, 4 obra ikustitako asteak, bolara luzeetan izango nituen.
badirudi adikzio bat eta zitzketan ari zarela. Bai, Ona, txarra, hemengoa, hangoa, ekarri, dena nahi dut. Kaixo, Iñaki Egerzabal naiz, eta Pixka ez, hainbeste ez, Jo lasai da, baina bai izan, zenean momentuan egoteko modu bat zen igual, ez? Teatroak ikustea joatea, kontzertuak edo mila gauza, baina bai izan egoteko modu bat, eta aukera, ez? Txaleak libre, orduan. Eta inguruan, behin sartzezanen mundu hortan, ez da mundu handio txikia ditu, beti dago ipuikontolari bat, beti dago txotxongilo zera bat ingurun, eta 100 kilometroko bueltan zan neozintokitaren, ia fijo. Eta 200 kilometrora balima zan, tarteka. Osea, ziurtatu esaket, egia dela, hemendik 300 kilometro eta ekintza arraro batean bukaeran nor eta Iñak, baina zen dela tan hemen, eta karo, pentsatzen bere buruan aldera bele izango zen nigatik, ez? Eta zu hemen nola. Eta bueno, zerbeza pare bat atera eta guazen desmontatzen ikusitakoa. Desmontatzen beti era konstruktibo batean, guretzat behintzat. Bai, eta goatzen nahi sortaz, hasta 80 aipatu du Inigo sarreran, ez? Zu hasi zinen Tolosako antzerki taldean, udal antzerki taldean, Elena Lamarrirekin, eta baita ere Hankagorri taldearekin. Bai, izan zen gauza estraño bat, ni ordurate aur taldetan ibili naiz, begirale bezala, nitzen, naiz izan bateu nitzen, eta han beti tokatzea, ez, bai, puia kontatzea, edo teatrotxo bat eitea, edo eta beste talako abildadei nola ez neukan, ez gitarra jotzeko eta ez abesteko, eta ez, tokatzen beti, txistea kontatzea, edo ipuia kontatzea, edo teatro pixko bat eitea. Handik ezaututako begiraletako batek, udaleko baten ezaututako, esan zian, Angel da ez nitunak ezautzen, aiziela autobus bat martxan jartzen, pirataen antzerki bat egiteko, orduan egunkariak lagundu uste zala, ez beto ondo batzen, eta zen autobus pirata bat, eta herrietan zen antzerki pixko eginez, umeekin jolasak egitea, eta erdi begirale, erdi malabarista, erdi tiritero ginen, eta toki pixka egongo zala. Eta han sartu nintzen, eta bai izan zen, oso ondo pasan nun, udara ura, eta udara baten, nikun 40 bat emanaldi, edo ez dakiz emat izango zian, nik oso ondo pasan nun, baina bai intzien, inbiri pixko bat eman, taldean zeuduen aktoreek. Ez, nola, konturatu nintzen, nola, haik egoten zekitela, jende aurrean, eta guk algen duen egiten dula. Eta horrek eraman ninun, teatroa ikasteko frogaita, eta gertu duna Tolosan neuken orduan, batean azaldu nintzen, atea jo nun, ez nekin izan nuen emortzan, erekin nun, desan nuen, Elena ez nuen zautzen, eta galdu nion, teatroa puntatzea bat zion, asitazion ikastar kursoa, eta bai, esan zian, eta Elenakin nituen 3 urte, 4 ezagit zenbat urte nituen, batzen zenbat urte izan zian, eta bai, gero ja gorringo eta sortu zianen, da antzerkin lan gehiago iten hasi nitzanen, utzi nun Tolosakoa, ja, bestela, orduan bai saturatuko nitzela. Igango garaian batzen dut, alde batetik bai, amarotzekoan lehenengo urtean antzerki astearena, 24 urte pasa dira beraz, eta zu egon zinen, eta baita ere Hankagorri erekin barraskilo lasterketa bat, edo horrelako zangoekin, barraskilok zangoekin. Zangoekin, bai. Hori gure imaginarioan ez da inoiz aztuko. Bai, ondo, bueno, izan zen, nik Hankagorri piratan urtea eta gero, Hankagorri talde bezala intzikitun beste 2 urtetan, edo ustet, bomberoekin olako antzerki bat, nintzen egon hor. Eta gero behin deitu zidan Angelek eta Isabelek, uste deitu zidatela, esateko, hankapaloekin nola ibiltzen nintzen, eta aizan idea bat egiten, barraskilo lasterketa bat antolatzeko, herriko festetan. Mukikorsa deitu genion. Eta bai ziren, bai ginen 3 aktore, hankapaloetan, barraskilo gainean joango bagina bezala. Eta gero beste animatzaile batzuk, bombero kamioi batean, nola? Eta bai, nik ondo pasatzen nuen. Orduan, aspaldien izan kapaloekin ibili, baina orduan bastante ondo moldatzen nintzen, bai dantza egiteko, bai jolas egiteko, bai jendeari adarra jotzeko, erortzea bazin betiko txantxadia, baina nik urte ditan kalean oso ondo pasen nuen nik. Beti festa giroan. Aipatu behar dut, Angel esaten dunean, Angel Alkain dela, eta Isabel aipatzen dunean, Isabelak irresaro dela. Zelako tropa, zelako kuadria elkartu ziren, eta bueno, ezaguna beraien bidea. Eta beraiekin batera bai, nire ustez arrakastatsuena, edo behintzat, Euskal Herriko antzerki historioan, badauka bere lekua betiko, kutsiazu bidea Isabel, antzeslana, gorringorekin. Osa, eleberri hartuta, egokipena egin, estenografia eta guztik uste dut zure eskuetan, ekipoarekin batera, baina, aventura erra. Bai, eta pixkat espero gabea hasi ginenen.
prestatu nahi genuen zerbait, ez ondo guatzen nola nondik atertzen kontue, zenek ekarri zuen liburua, ezautzen genuen denok liburua, lehenagokoa zen, eta igual deu, izango zen guretzako, gorringo bezala, ordurako gorringo ginen ustet. Ordura arte dena aurrentzako edo antolatu genuen, izango zen gure helduentzako, edo erdi helduentzako bintzet, lehenbiziko antzerkia. Eta bueno, egin genuen, estenografia lagundu ziguten, Donostiko konpainiaten, gero eraiketa bera bi Irun artean egin duen bertan. Ez dakit, bai izan zen, 2 urte tan egin genitun, ez dakit zenbat emanaldi, 100 gora. Ia berreun, ez dakit zenbat bai izan zen, toki askotan, uste dut bat edo bi izango ziela, bete ez ziren antzokiak erabat, beste denatan, bete ziren, orduan bai izan pixkat, lehenbiziko egunetan bai pixkat gaina hartuta, gaina hartuta. Hortze ez zailo inoiz gaina hartzen, ez? Eta ina izuna da, jotezea eta beti dago, Leidorrea etorri eta Leidorren bi aldiz, Leidorren antzerkin bi segidan eta bietan beteta egon da, gauzoik. Baina da, noizean behin agertzen den harribitxi txiki horietako bat, ez? Hoi ez da ohikoa, behin eta berriz antzokiak betetzea eta zoazen lekuan zoazela, eta behin eta berriz ikustea, nik behin baino gehiagotan ikusi nuen antzerkia, eta bakit ingurukoak ere, ez dakit, bazirela, bat bazegoela, errepikatu zuena, eta gaina hartu esan duzu, pentsatzen dut, pixka bat baietz, ez balin baduzu espero, eta uste dut ez duzula inoiz espero, ez, horrelako haien arrakasta bat ez da inoiz espero, eta batean, hori, eske 2022 gaude, eta oraindik kutsia zu idea Isabel bolo-bolo dabil. Bai, ez gaina hartu esan nahi nun, espero baino, Bai. Erantzun gehiago ez, azkenen estrenatze zu, dituzu ekitaldi batzuk lotuak ordurako, eta izan zen, nik uste gero gauza asko pasazien urte hor, egunkaria orduan itxiztuten, egun berdina hazien, nik uste horrek eman ziola euskerazko produzioari zea txiki bat, astindu bat, edo jendeai gogo pixka jarri, igual euskerazko produzioak ikusteko, entzuteko, baina gero segida hori hainbeste denboran, hainbeste tokitan eta antzoki ofizialik ez dagoen hainbeste tokitan egitea, netzako gozada izan zen. Nik lehenengo aldiz, zelatunen ikusi nuen. Jende asko esan dut. Ino izan dortzen nula. Bai, eske jende asko esan dut, ni lehenbiziko aldiz, eta zelatungo oso rekordo nauket. Bai, hori da, izateie, hemengo funtzionatzeko ero erdia postukoa. Ingo zueta, hemen ez zelatunen ingo dut. Bai, matematik esan zion ez ez. Baietz. Bai, ingendun bai, hango helikoptero eta guzti. Bai. Hortxe hau streamingen, Iñaki kutsia zu bidean aktuatzen. Ile motza, arrarua ile motza, ez? Ordu moztu nun, bai. Ez kutsia zen eginela, ordu arte hileluzen. Idoiagatik edo. Ez, bestela, aspertuta. Eta ezkenen kutsia zu egin egin bitartean, jarraitza bendun arroentzako kontaketak egiten, eta egun batzutan pilatze ziren, 2 eta 3 emanaldi. Eta pixua gatzea, joan, belarteko kendu, belarteko harri, moztu hilea bildu, jatu horraztu, dutxatu, fuera. Ni goatzen naiz, askotan hitz egiten ni buruz zurekin, ez? Estenografiari buruz, batez ere resoluzio erraxa ematea, arazo konplexuei. Traktorra, kotxia, bidaia, bendikarea, ia road movie egiten antzeslan batian, nondik ite guzti horiek? Ez dakit. Atera eke die, bakit askotan itzen deula, nik uste kutsia zui buruzukin itzen deten gehienetan estenografia zaritu gela. Ez dakit, txotxongiloak asko gustatzen zaizkit, betitik gustatu zait txotxongiloen, nik uste teatroetan gehiena gustatzen dena txotxongiloa diela, eta gutxi nahi detena. Eta bat zeuken txotxongilotik pixkat, eta bat zeuken estenografiaren formagatik, behartzun errez montatzekoa, horren betiko klabeak, furgonetan kabitzeana, errez montatzekoa eta errez desmontatzekoa. Horrezko strukture txiki bat zen, tela batekin tapatuta. Titereetako zea bat bezala, mendi formakin edo. Eta bai, erabili zitun zuzenarian ideaz, 2 planoak. Aurrean gertatzen ari zenaren, atzeko, esango dugu, txotxongilo puntu bat zegoen. Aurrean kotxean zijoazte lantzesten nahi bazien, atzean, txotxongilo balitzela, kotxe txiki bat pasatzen zen, edo traktore txiki bat, eta aurrean. Eta gero zen, furgonetan kabitzeatik ere bai, eta estenatokiek aktorea ez dien gauzekin gehiagiez betetzeagatik, ziren oso formate txikikoak, kotxea zien 2 kotxe asientu, eta volante bat, eta baina volantea suelto,
hor batzuen aziztein volantea, bestan ez, baina, eta traktorean nahi ikizuna, jendeak traktorea ikustezun, da gaina esate zuen, jo, Paskuali bat jarri zuen, Paskuali bat, nundi ikusi ote beho Paskuali bat. Aurki bat zan kubo bat, egurrezko kubo alarru kurpilekin, eta Paskualiren koloreekin pintatuta. Eta naranja eta berde hori jartzearekin, ja jendeak ikustezun. Nik guain, berriz inbar banu, are gehiago txikituko nuke. Bai, jabakizu, informazio gutxi gorekin, jendeak ikuste eula zuk ikusten nahizuna. Atxira mildurre matiz ez, hau jarri eta jendeak kontuatuko tratore badala. Eta gero jartzen zut, ez da, gehiagik jarriet. Txixo jarri banu ere kontuatuko zen. Eszenografien konturatu ze traktore zanta guzti, ez? Paskualia. Bai. Marka eta guztia, eszenografien metonini asmatuta. Eta horrekin batera ere, goatzera beste eszenografi izugarri politia, zeurea eta Isabel Grisarromena, Rebillogo jaunaren 1728 animalia kontu, ez? Liburu hori buruz hitzen genuen Isabelekin hemen bigarren kafean, baino eszenografia zoragarria, ez? Txalupatxori eta oialetan agertzen ziren animali guzti horiek. Bai, bida horri nun, lehen esan detenan kontrakoa bida. Nire buruan kontra bai, txiki guai nahi nun, eszenografia. Idea zen, esploradore batei buruzko ipuikotata bat zanez, ipuikontak eta antzestu arraro batzuk ingen ditun, Isabel da bion arten, egoitzekin bai, eta egoitz latxakin. Eta asmoa zen, ikia, kaja bat imaginatzen nuenanik pelikulatako esploratzaile, eta hogei begarren mende hasierako kajatan animaliak ekartzen zizuten egurrezko kaja bat, nahi nun. Baina ez zein ateatzen. Hola eta ez, hola bai, eta hola ez, eta gero marrazkiekin indako estrenografia nola den, esan, belaontzi baten, bela bat izan daiteke marrazteko toki bat. Eta ez dakit nun arraiotik aten ditun txalupa bat nola itean plano batzuk, eta kopiatuta, inun txalupa bat, 2 metro eta pikoko txalupa bat, biok barrun sartze ginena, eta nire errebak intzizkian marrazkiak, tintaz, oso politiak, Eta rabia ikusten ari gira. Bai, zoragarria, beretan. Tintaz egin daude, tamaina handian, eta ni baino pazientzia zeuken. Eta, bai, zera ez dakit, nahi oso simple erik izet eszenografia bezala, marrazkien idea liburutik atera gendun, berdina da. Irudi daude eta kombinazioekin animali desberdinak ateratzea. Errealak, 11-12 animali, beste denak, Nasketak bai, eta baino koinziditze bai izenen nasketak. Silabekin jolasten bai, trampa pixkatin da dago, nahi gendun hitz batzuk agertzeko, eta emateziun aukera asko ipuiak improvisatzeko. Ikusten ari garena da, elefante burua, baino kokodrilo isatxa duen eleidiloa. Eleidiloa. Elefanten burua, Ikusten ez bai. Elefanten burua, kaioa da erdikoa. Kaioa. Eta isatxa da kokodrilo bat. Orduan ematezin aukera, nahiz eta guk ipuien eskemak jakin, ze pasa behar duen ipuian, personaiak atretzen zizkiun. Gero gogatu behar gendun den baguztin, atzea bilatu behar zetzen, jakiteko personaia nola ezin azun, baina bai emateziun, bi hiru ipui finko euki, eta beste bi hiru bien arten improvisatzeko neurri batean. Historia badakiu, eta gero oso seguro Isabel eta biok, ja oso finkatu dozkan bi edo hiru ipuin, ja jolastak egu. Nik atera dezaket Isabel ipuietik, beste noa eman, eta gero pelota pasa bernundik etortzean. Baina badakiu nundik hasi behar deun, eta bueltan noa iritsi behar deun. Estilo atletik bai biak, batez ipuina kontatzen, ni beti aipatu dut Isabel edo zuri entzuteakon, beste garai batera bidaiatzen dut zuekin historia kontatzeko, ez? Bai, agian ez zarete purista, ipuinen puristak edo horrelako, zuek kontatzen duzue gauza tripetatik, bai, horregatik hain irekita zaudete improvisaketarako, baina beti respetatzen tradiziozko historioari edo jatorriz, zakit, jatorrian nundik datorren asko irakurtzen duzu biak, biarre hoi liburu eguna, bazuek liburu jale zaete biak. Bai, badagor, kontu bat, denok indegu, ez dakit zu ipui kontalari bezala, baina ni hasieran bai indezuna, ike zenduna ipui kontalari bezala, ja publikoan lan egin behazunean, bai aztezea, munduko ipui politiena irakurtzea lortze deten, kontatzeko. Eta nik indeto eta netzak izan zanez, zoragarrie, da liburutegi eta liburu politiak bilatu, histori honak, gero halako baten, urten poderez, kontaketen poderioz, eta beste kontalari asko ikusi da, eta konturauta, beharroa da jende gehiagik egite gendula ipui bat hartu, eta kasi memoriz ikasi, eta ikasi deun bezala bota,
eta ondo dago, eta denokin deu, eta balekoa izangoa. Kontu da gero, estilo bezala, igual demorakin gehiago gustatu zaitela nahi, ipuiak irakurri, baina ez memorizik hasi. Eta zenbait gehiago irakurri, konturatzen zai mundu guztiko ipui asko eta asko bintzet, herrialde desberdinetan, oinarrin berdina diela ipuinak. Orduan ipuinak gehiago hartu, ez dakit nola esan, ari bezala, eta ari horri norbea jarriko izkio. Bate pelotatxo jarriko izkio, beste korrapillo egingo izkio, eta besteak egingo dio, amu bat jarriko dio. Baina buruan, kontaketara, eraman historio, nahi gustatzen zait, bakarri nahi zenetan, estenografia gabe, gustatzen zaitan, historio oso bat eramatea, eta historio hortan enkajatzea nola baite, kontatu nahi nitun, historio txoak. Ez da erresa, Ez da erresa, politia da, baina ez nahet, emateu dela, ez dela, biharripoi kontaketa daukat Tolosan, Demagun, eta ja azken aldirako ja ez nuen pentsatzen, bale, kontatuko ditut. Konkordunarena, Artioren ez dakizein, hau eta hau. Eta ez dena, bale, eta goi lenguazten egin nun. Eta aurrekoan bai, eta ja, behin, hau dena ja, behin gorrengo utzita gero, nire kasin dituten kontaketetan gehiago gustatzen zait, maiek askotan aipatzen eta gaur aipatu diten amarotzea dituzian baten, esatea, araxez ibai, horreka hartuko eta aitzeki, ipuia kontatzeko. Eta nola, bazion bat, ja zutan, no? Azerbaian darra, gurekin egon da hemen, taranak aginta zuri buruz hitzein genuen. Han beste araxez badao, eta zen, ez da, hango ipui batzu bilatuko ditu. Ostiranetan guen zalea eta bide batez hemendik agurra bialduko diogu, badakigu, aste santuan nahiko lanpedute ibili dela lehen topatu non, antxe, baserrian lanean zegien da esan zigun, bai, hemen lana pila dena koporretan, eta gara, gura dionarekin, eta hemendik musu bat taranari. Justo aste honetan, jarri duzaretan, Azerbaiango araxexen argazki bat, ibaikoa, eta aipatzen du hori zenbat historioa angortzeetan ere, eta kointzitzen dute batzuk, hemengo araxexena jasotako. Batzuk ez, baina aldatuko dira, hango nintzarragit, hemen gerezia lapurtzea gute zanaren ipuinan, anjungo da, nik ez dakiz zer lapurtzea, hango den zerbait. Eskema berdina. Baina eskema, hemengo zapatarianen ipuien zagun bat, handa jostun baten, baina eskema berdina da. Orduan nahi jokua matezian, esatek biletakoa kontatzeko. Gero nahi zen bezala, aztu jazait, hoin detela, urrugo baten detuko norbait beste nun batia juteko, eta gogoa matematik juteko, eta espaldin gogoz bakarrik inditutenak, ez da zer prestaturik, ez da zer saltzen, saiatzen ez nahi zai, ezer, eta kasi jubilatuen hau, kontu hortan. Baina bai gustatzen zait, prestatzea, noan tokirako, eta nola esan, histori bat osoa. Eta hor barruan sartuko ditut nire ipuiak, edo nire gezurrak, edo igual egiren bate kontatu ingo etarten. Baina hortik guztuago nabil. Zer lehen indikionak, borrengo monuzuk izan dituzuna, rebelio dena, edo asto bat hipodromoan, da hoi baizien. Hori aipatu nahi nu, gauza guzti horiek ez dakit nasten edo fusionatzen, ez? Alde batetik, ipuinak zure txotxongillo zaretasuna eta estenografi bereziak, txotxongillo edo objetuen teatrua kasu honetan, hau sartzen zara Bernardo Atxagarekin. Ez ni erresa da. Erresa da, liburu horiek. Ez zaila den erresa izate. Ez, baina, ez esango dizu zergatik. Hasi ginen, ingendun, Antonino Apreta izango zen, Artxagan lehenengo ingenduna, eta, asto bat hipodromoan, ingo genituen, kolezio berdinekoa dira, eta bai daude idatzita, Atxagak askotan idatzi du aurrentzako gola, kontaketa bat balitz bezala. Kasi gauzkotasunien idatzita daude. Orduan, apenas aldatu hartzen testua. Igual horretik gero hain gustatzeit aldatzea. Oso ez ginen ikasten memoriz testua, baina bai gozen testu baten gainean. Eta testuaren gainean objektua mugitu hartian, orduan gauza 5 asko pasa behar dute. Azkenekoa rebelio dena egin duena lehen aipatu dugunan, han ja desmadratu zitekeen pixkat, eta ja hortik aurrea nahiago jun naizenetan, nahiago eta gabe jun, eta dena improvisatu, edo desmontatu, edo montatu. Momentuan. Bertxolaritzatik hartugo, pixkat, Seguro. Ez, baina eskema jakin da beti, bai, ez da, nik bertxolari zaginetzako meritu handi edukien, momentuan hitzak okurritu hartzazkizu, azkenen ari bat badaukazu kontatzeko, bakizu ipuia nondik hasi behar duen, nondik pase behar duen, eta non bukatu behar duen. Hoi jakin da, aldatu izkezu izenak,
ekintzake bai asko, jakinda beti nun Beraz, etortzen zai burua, Inigo eta Goiuri, goatzen Duneri buruz hitz egin nuenean, inoiz ez grabatu ez den pelikula hortaz, Alejandro Jodorowskirena, eta zelako lana horretik eziteko pelikula. Goatzen ez Iñakirekin zegoela proiektu bat, Genofa Junkal, La Roja Gital Jaizkibel, Alfonso Sastrerena obra egiteko, aktore gutxikin, zezaia deri sinplizaten, berriro ere, eta La Serrana de la Vera lotura handiarekin, justo, guaindale hilabete batzuk, Albadulak taldeak estrenatu du bertsio berri bat, La Serrana de la Vera, el mito de Plasencia derlako izenburuarekin, eta hoi zan, inoiz ez denekin, oraindik inoiz ez denekin antzeslana, baino Dune tabainakoa, tartean zinen, zure, sastre asko gustatu zenei, autore bezala, dena irakurrieten, baina ia dena bai, eta behin baino gehiotan, eta tartean, eta gizea harrikazo eman zidan nahi buruak, ginenean, kutsidazun garaia izango zen, edo pixka lehentxego, edo pixka berandu iso, kontua da, teatroa egiten hainitzen bakarra, zela gorringo taldean egiten nun teatroa. Kutsidazu, edo kontaketak, eta denbora faltagatik nola utzi nituen ikasketak teatrokoak, elenakin nahi nitzenak, tortzean burua, nola esplikatzen, bauke maiek izan duenarekin zeikusi, behar bada estrenatuko etzen horre baten prestaketan hastea. Edo inporta gabe estrenatuko zen edo ez. Prozesua, produktu gainetik. Bai, eta jolasirako puntu bat bilatzen bagendun, ez zigun asko iraun, baina bai, eta Kristina orduako nekin elenakin ikasi zuen nerroperoi kasi nion, mairi ikasi nion, eta haien genitxun saio batzuk, eta idea zen, sastren testu moldatu, bi aktoretarako, eta estenografia oso simple batekin, uste marrazkik etxenengo diela baindik. Egun batzuk pasa genitxun. Esan behar da obra oso korala dela, eta bi aktoren artean iteko, zailtasun handia. Baina, bueno. Norrexa zuretzat. Bai, hola ikusi nun, kentzea bat zeuden gauzak, desmontatzea bat zeuden, teatroa desmontatzen nahi txegeanen arten, pusketa kentzea bat zeuden, gero ez dakit, sastri barkatuko zigun edo ez, edo utziko zigun edo ez, baina, bueno, hori beste kontua da. Gai, hori egin gendun, eta gero, obra hori, Genofa Junkal, sastren horra, da oinarritua edo, lehen esan dezun La Serrana de la Vera, 5, 6 eta izemendetako obra baten. Josep Vélez Guevara. Eta, bueno, urera irakurri nun da, liburura norbaitik izango du, nerea, egizen niutin nion. Etxen da, nik dakat etxen bere liburua, gainera edizio berezi batean. Bai. Bueno, guazen gaia saldatzen, liburuta zen liburu. Goatzen naiz, bukatzeko igual edo ipuin bat eskatu baino lehen, goain dela 20 piko urte Tolosako txotxongillo jaialdian, ikastaro bat zegoen Titorekin, Roberto Espina etorri zen, Maixu Argentina randia, Angelekin batera, ikaslek edo ikastaro hartan Titorekin, eta nik konklusiones egiten nuen garaian, eta asko itzein deue bai, Roberto Espinari buruz, La República del Caballo Muerto, uste dut gainera umekin nintzenula, betelun. Saiak erabatin nun. Bueno, horrekin, lotuko izut lehengoakin, Roberto Espina netzago izan zen, ikastaro oso nahi izan zen, oso ondo pasan nun, izan zen 5 egun internatuta intensoak, oso ondo pasan nun, jendea ezagutu gendun, ni harritu ninduena Roberto Espina zen ezagutzen, ez autore bezala, eta ez fisikoki, eta nola jan da lo denak kakapeian itxegen duen orduan dena batea, tokatu zen afaltzen ere ondon, orduan, ez dakit, afaltzen gendun, ziten edo jubilatu den elkartea dena orain, bueno, igual da. Han afaltzen ginela, nire ondoan zion gizon bat, argentinarra, kontutan, eta izan beste bati esplikatzen, bi titiriteroei pasaditzaien histori bat, nola egin behar zentzuten beren herrialdetik, joan ziren, da izan kontatzen, anien itzen, zein oteie bi titiriteroiek. Dena kontatu zion, beste esan, que bueno, segizuten kontutan, eta urte hortan bertan, txotxongillo bukatzeko, liburuk salgai zeuden, Arbolek ateratzen duen kolezioa, ustet? Bai, Arbolen, bai. Eta hartu nuen da, La República del Caballo Muerto izeneko liburu bat zeon, hasi nintzen irakurtzen. Etxen dakatea, La Serrana la Vera ondon. Eta Genofa. Eta hasi nintzen irakurtzen, eta konturatu nintzen zela,
nire ondoen ontzan gizonarek, pare guai esplikatu zion oso-osoa. Nik egitzat hartu nuna, zan, bere teatroko testu bat, oso-oso kontatu ziona, eta zen, ostra, hau da ipui bat kontatzea. Zezien lau ipui motz, izango gari, igual, oaingo kontaketaren arrazoietako bat, ura entzutea. Ura entzutea, beste bati kontatzen, ez jende horren, zegero jende horren intzun, da maita biok ikusi gendun, eta intzun itzik gabe, Bai. mimikan intzun, berdine. Wow. Bai, Impresionante, bai. eta Eta gaina horrelako afarietan ugatzen naiz, gari bateko, txotxongio jaialdian, Tolosan ez, titiri jaietzan izena guaindik, baina bai, titiri jaien, paperezko mantelak ziren, maietan, afarietan eta bazkaritan, eta askotan estenografik edo muñeko marrazten, apunteak hartzen, eta gero bazkalostean, afalostean puskatu, doblau, eta gorde poltsiko etxera mateko, ze bilerak, bai. ba, guzatu zen, orduan nik uste dut, Roberto Espinaren ze hori utzi zialanei, bere testok asko gustatu zaizkit, askotan irakurri dut, etxeko aurre irakurri dizkiet, eta tokatu zanen oen dela urte pare bat, zentzi baten etxen neola, eskolan, okurritu zen, jangela eta geroko tarte hortan, teatro taldetxo bat egitea, kurso baten zehar. Eta eraman un testo nagusie, izan zen, La República del Caballo Muertoren zati batzuk, bai die motzak, sobrante guztiak kendutako testo batzuk, eta interpretazio bastante libre uzte dutenak. Orduan, nahi asko gustatzen zait, ikasteko erretxa die, baino egiteko zailak. Orduan, eta ustet ondo pasatuztela etxeten ez errezan. Bai, seguro. Pero esateu teatroa utzi dugula, Bai. eta teatroa zuzea, Iñaki, zuzea teatroa. Baina teatrok eskatzen seriedade... Seriedade ez, segida hoi bai utziet. Azkenen teatroa nahi balin bada, eta gehiago lako tokietan, eta kasi gehiago formato txikia gustatzen egunentzako, ordu asko bota behar dira, non teatroa egin lortzen. Eta nahi lan dauketen, eta horren behar ekonomikorik ez, berez handi emateu, behar ekonomikorik gabe, lan hori dena ikea, tartean kontaketa batzuk egitea juteko. Ba, izu, formatu txikia... Igual txiki. Hau formatu txikia da, Esango nuke nik, ez dakit, ados zaudeten. Irratia oso formatu txikia, eta ipuinak ere formatu txikiretako bat izango. Iñaki Gerezabal, alegia, ipuin bat kontatzeko aizaizkizu eskatzen etxe santu hontan hostielero, zea berdinak ingo biltza. Kosta zaizu, Bai, gizona. Baina ipuin bat kontatuko. Bai, a ber, ze ez dakit, aldez aurretik abisatu ziten maik, ipuin bat kontatu garken nula, espaldi, atzo. Eta, bueno, ondo armari bitako batakoet, jake Tolosan gauden, eta ni aspaldin Tolosa gutxi etortzen naizen, batzen naiz gaztean nitzenean, gaztegoa nitzenean, astelenetan ganau feria itezala, oain gauden tokitik ez oso urruti, eta izenak aldatuko izkiet, personajei, baten familiarekoren bat behar bada oain di bizik egongo delako, baino, bueno, ganau peri hortara, etortze ziren bi lagun, elkarren artean lagunak etzienak, asto saltzaileak biak. Batek ekartzezun asteleen goizero, jarriko joti izena, berea baiterit, bale, potxonek ekartzezun astelenero, asto bat. Asaltze zuen merke. Merke egi. Asto normal baten prezio baino merkeago. Eta etortze zan, beste asto saltzaile bat. Asto noski, jarriko diot, izena. Arek ekartzen zituen 20 asto. Edo 30. Eta inoiz, nahiz eta asto gehiago hasi, asto gehiago ekarri, inoiz ezin zuen saldu, potxonekek saltzen zuen prezioan astoa. Orduan, astelen goizero, etortze ziren baserritar nekazari, asto beharrean zeuden etortzen zirenak, lehenbizik, potxonekeren najute zian. Eta ari ez zuten, asto merkeena, bat ekartzen zuena, eta gero gazte zen, asto noski astoak saltzen. Asto noski ezin zuen ulertu nola saldu zezaken astero asto bat potxonekek prezio horretan. Eta beha saiatzen zen merkatzen, eta ez zuen lortzen. Eta orduan, potxonek jartzen zen postuan, astelenero, errenka luzu bat zen, da lehenengoak astoa eramaten zuen, eta urrungo astean beste batek, eta beste gero, nahi zuenak, o altzuenak, erosiko zion asto noskiri. Egoera hau ezin eraman da, asto noskik utzi zuen asto salmenta.
eta jarri zuen saltoki bat edo euskalo. Beste negozioaren bat. Handi puskatera, askora ez, Potxonekek utzi zion asto saltzeari. Kontua da, denbora pasata, asto noski bere saltokiarekin edo euskalo zertan zebilen, eta Potxoneke hau, inok ez dakit zertan ibiliko zen ere, baina topo egin zuten. Ez dakit Perian, Trianguloan, edo Donostiko pasealekuan. Kontua da, asto noskik gelditu zuela, Potxoneke, eta zentzen, Potxoneke, ja ez gea asto salmentanari, ez zu, eta ez ni izan naiz gizon aberatsa, asko dituena. Zure berri inoketzekin, baina nola arraio lortu duen, astoa ni baino merkego ekartzea beti. Erraz, santzen beste. Nola erraz? A ber, egia esango izut, asisten asto noski. Nik, hartakumeak baserritarri lapurtzen izkien. Nire guardiek, nekazariei, lastoak eta pentsuak kentzez izkien, makileekin da ezpatakin joan da. Nere esklauak zaintze dituzte, nere astoak. Eta hala ere, ez dut inoiz lortu, zurea baino asto merkego ikastea. Nola? Errez. Zuk baserritarri lapurtu diezu, nekazariei lapurtu diezu, eta zure esklauei eskulana lapurtu diezu. Nik, baserritarri lapurtzen dienei, nekazariei jana lapurtzen dienei, eta esklauei eskulana lapurtzen dienei, astoak lapurtzen izkien, saltzeko. Horrelaxe, azalpenik behar ez duenak, ez du azalpenik behar, eta ipuinek ere badute horixe, norberak erresu lortzen duela historien atzean, dagoena. Iñaki Gerzabal, plazer bat izan da, lehen kafe hartzeak osa zeigu, baina tira, bigarren kafearen bidean ere izango dugu aitzakia datozen hilabeteetan, edo, presarik gabe, luzerako egote espero dugu, eta zuere antzerkiaren girotik gertu urrun zeharka tarteka, baino, ibiliko zara beraz hartuko dugu, beste kafe hori dagokigunean. Zuenean. Izan ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hementxe gara naiz irratian bigarren kafean, eta oraindik gauza asko ditugu kontatzeko, eta historio asko ipuin eta literatura giroan murgiltzeko aukera izango dugu, gure amonekin hausnarketak egiteko aukera, beraz guzuek bagine, hortxe geratuko binateke. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, pozik gaude ostirala itxi delako, pozik gaude ostiralean akaso zuek planak izango dituzuelako, akaso batzuk oraindiko porretatik etzarete itzuli, akaso batzuk ez dakit zeinen zehazki greba, baina badakit gure lankide Iker Gurrutxaga eta Amaia Resende, arazotxo egin dabiltzala Bruselatik bueltatzeko. Ezin dute bueltatu? Bai, horre galdiren bat bertan bera utzi omen du Ryanair, uste dut, baina ez dakite konpainiak berak erabakita, barruan duen greba edo bestelako greba den, badakit biak azken egunetan kontatu digutelako, baina izan oporretan zaudetela edo ez, bazoaztela asteburu pasala ez, postalak bidaltzeko aukerak
beti dira bizitzan eta bestela bilatu. Naiz maite nintzen. Ili kafe makina bat eta kafe mordoa oparitu nahi dugu postalik ederrena bialtzen digunari. Ez daukazue gauza handirik egin behar, artetxo bat hartzea hori bai, postalak gero eta garestiagoa dira, baina oraindik ere merkexamarrak dira, boligrafo bat, axotarekin postal hori bete, zerbait kontatu, eta guri bidali bigarren kafera, naiz irratiaren laborategira, bigarren kafearen laborategira. Tolosara, Gipuzkoara, Euskal Herrira bidali bar duzue, Rondilla kalea 15, 20.000 posta kodera, eta guk jasoko ditugu postal guztiak, eta bertan hasiko gara, eztabaidatzen, Goiuri, ni eta ez dakit beste segun asteguna zein den, Ikusi beharko dugu. Mairi egokituko zaio, edo Juleni, edo Oianari, edo Maitenari, edo Amaiari, edo Iñakiri, baina baloratuko dugu zer kontatzen diguzuen postalaren irudi horren estetika, orokorrean postalaren poetika baloratuko dugu horrez gain, originaltasuna ere, eta balorazio guzti horiek batu Excel taulatxo analogiko batean jarriko ditugu, alegia paper baten kuadrikula batean, eta esango dizuegun norden irabazlea. Postalak munduko edozein txokotatik noski, ez dakit, tipikoak izan daitezke, trasteberetik, oso poetikoak dirateke, ez oso originalak, aldiz bialtzen badizku guztue. Kontxako badiatik. Hori ere polita litzateke, ez oso originala. Horratik. Bialditzak ez due, ez dakit, edozein tokitatik. Edozein txoko. Bai, Benidorretik ere balio digu, Hori da. Benidorren ere topatuko duzu txoko original bat, postalak ere izan daitezke zuek ateratako argazki bat. Edo zuek marraztutakoa. Kontxa badiako argazki bat Benidortik bidalita. Hori oso originala. Hori originala da. Aizue, baina gauzat esango dizue, postalak ederrak dira eta asko maite ditugu, baina postal baten barruan ez da nahikoa literatura, ez da nahikoa historio kabitzen askotan, eta gu liburuzareak da. Beraz, gozatu gure liburu zatitxoekin bihar. Liburuaren nazioarteko gune izango da, eta guk hor oparitu nahi genizuen liburu sortatxo bat. Minan, Amets Arzaiu Santia eta Ibrahim Abalde. Lehenik bere sabel barruan 9 hilabete, edo gehiago. Gero bularrean, edo bizkarrean, beste zenbat urte. Zure gorputza garbitu, jaten eman, noizbait handitzen zaren arte. Horregatik Gineako fulok badugu esaera bat, eta honela dio. Naiz eta ama bizkarrean hartu eta mekaraino oinez eraman, ez duzu zentimo batez ere ordainduko, ark zugatik egin duen guztia. Gizonak mingaina Espainietatik pasatu zuen. Ez zeukan listurik ahoan eta eginalak egin arren, begiak zabaldu ere ez zituen egin. Adi jarri zen, baina isiltasuna osoa zen. Eta hila zegoela pentsatu zuen, infernuaren ateetan zegoela. Izan ere, ezin zen bestela izan. Gerrako irudiak zebilzkion bere gogo, sorgortuan, odolezko irudiak eta haiekin nahastuta, baita beste irudi batzuk atseginagoak ere. Erreka urgardenek bustitzen zituzten soro eta mendi muinoenak. Oti Martínez de Lezearen esne eta estizko lurrak. Baziren behin sagu luze kankailu bat eta sagu motz txaparro bat. Adizkide handiak biak. Topo egiten zutenean, honela zioen sagu kankailuak. Kaixo, sagu txaparroa, eta sagu txaparroak erantzuten. Kaixo, sagu kankailua. Adizkide biok sarritak ibiltzen ziren elkarrekin. Paseatzen zijoa zela, sagu kankailuak horrela zioen.
kaixo txoriak, eta sagu txaparroak horrela zioen, kaixo somorrok. Batzarre baten ondotik pasatzen zirenian, sagu kankaiuak horrela zioen, kaixo loreak, eta sagu txaparroak horrela zioen, kaixo sustraiak. Nondik atera dut zatitxo hau? Sagu kontuak liburutik Arnold Lobel idatzitakoa da. Marimuxu Artega hortura jaitsi zen, zuzen, belaontziaren pareraino. Bere marinela karelean jarrita zegoen, sagar bat zuritzen. Diosa egin zion Marimuxuri. Ongi etorrian eskatxa, zerbait nahi alduzu? Marimuxuk bezperan asmaturiko koplarekin erantzun zion. Zure musua Espainean, zure loa aldamenean, orain neun atorreskean, gera zaitez nire etxean. Ez bat, ez bi, marinela ziztuan lehorreratu zen, begiak txinpartaka, itsaso handietan ibilia zen ordura arte, Marimuxuren bila, konturatu gabe, eta horregatik zegoen goibeldurik. Eta Marimuxu ere, marineleren zain, egona zen herri txikian jakin barik. Handik aurrera ez batak ez besteak, ez zuten izan bihotzeko minik, luzaroan bizi izan baitziren elkarri muxuka. Eta alaxe, biziko dira oraindik, hilez badira, uren gaineko bitxetan eta ipuin honetako hitzetan. Marimuxuren ipuina da hau, mire nagurmea bekidatzia eta begira tradizioaren leiotik ipuin bilduman jasoa. Lehen bizi itzultzen denak irabaziko du opilek handiena, agindu zien amak. Anai arrebek bildu zuten bada egurra basoan, orduan mutilak gorputzeko behar bat sentitu zuen. Itxoin pixka batean, esan zion arrebari, galtzak askatu behar ditut. Ez horixe, erantzun zion arrebak, gero zuk apustua irabazteko ez da? Eta harin abiatu zen neskatila bere adaskekin. Liburu hau Juan Cruz Igerabidek idatzi du, Euskal Herrietako ipuin gaiztoak, denon artean editorialekoa. Arkaitz Karoren belarraren ahoa. Nor ez da inoiz belar luzearekin zauritu. Aiztoarena baino zorrotzagoa da belarraren ahoa. Baina bestalde, nor ez da belar lehorretan gozoretzan, maitearekin, zimurtu eta amaitu duen alkandora zuri batez jantzita. Nork ez du inoiz praketara txikitako belarra astindu behar izan, etzen aldi hura eta bizitza hura maizitekenik pentsatu ere egin gabe, mandioko eskailerak jeistean. Etzan da, belar artetik begiratzean, hutsaren pareko begitatzen da heroiaren estatua eta handitasunez betea gizon arruntaren segala napala. Arratsaldeon, Aitor Binagret naiz eta Karmele Jaioren Orain hilak ditugu poesia liburua aukeratu dut. Putzuak izeneko poema irakurriko dizuet. Medikuak auskultatzen nauen bakoitzean, neure buruari galdetzen diot, entzungo aldituen aparatu horrekin, nire putzuen plisti-plastak. Jone Gorostartzu. Des egiten. Bihurguneak, aldapak, semaforo eta estopak. Batzuetan mantxo egi, ezinean. Besteetan azkarregi, isunak. Eta erregaia garesti,
eta gurpilak higatuak. Gidabaimenik gabe jarri zidaten bizitza eskuetan. Inor erortzen denean, barre egiteko joera dago hemen, gure hiri barregarri honetan, munduko beste leku askotan bezala. Eta eroriari begira geratzen da jendea, algaraka edo disimuluan. Erori, denak erortzen gara, astean behin edo egunean 6 bider, baina denok erortzen gara inoiz. Jendea zenbat bider erortzen den kontuak atereaz gero, harrigarria litzateke ondorioa. Erortzen ez denik ez dago, denak erortzen gara, era batean edo bestean, behin eta berriro. Baina batzuk erori egiten dira, eta jaiki. Beste batzuek, erori eta zailtasunak izaten dituzte jaikitzeko. Orduan, arazoa ez da erortzea, jaikitzea baizik. Joseba Sarrion Handiaren, idazlea zeu zara, irakurtzen duzulako liburutik. Printze txikia. Idazlea Antoine de Saint-Exupéry. Itzultzailea Patxi Zubizarreta. Pertsona nagusiek aholkatu zidaten boa suge ireki edo itxiekin marrazkiak alde batera utzi eta gehiago saiatzeko geografian, historian, kalkuluan edo gramatikan. Halaxe utzi nion bada 6 urte nituela pintore ospetsu izateko ikasbideari. Ene lehen eta bigarren marrazkiekin izandako porrotak gogogabeturik utzi ninduen. Pertsona nagusiek ez dute berez ezer ulertzen, eta aurrentzat nekagarria da beti ere argibideak ematen ibili beharra. Beraz, lanbide bat hautatu behar eta hegazkinak idatzen ikasi nuen. Gutxi asko mundu osoan zehar hegaldatu naiz, eta jakina geografiak asko lagundu dit. Lehen begiratu hutsarekin banekien Txinan, Arizonatik bereizten. Gauean galduz gero oso lagungarri gertatzen da. Gainerako emakumeak etxaitzat hartuta iritsi da amatasunera. Txiki-txikitatik haiekiko lehia ulertu du biziraupenerako bide bakartzat. Haien ezineramana sumatu uste izan da, gainetik kendu, gainditu, zapaldu, irabazi egin behar izan die, beste zango, beste hitz, beste poemei. Baina beti dago norbait ezinezko digertuago norbera baino. Orain, beso batean aur negartia, bestean erosketaz beteriko gurdia, badaki norbaitengan bilatzekotan, noizbait bere ezinen errudun egin zituen horiengan guztiengan bilatu behar duela, babesa eta helduleka. Ez da erditzea. Jone, Gorostarzu. Egia da bai, urduria izan naiz beti. Ikaragarri urduria. Eta alakoxea naiz orain ere. Baina eroa naizela, zergatik diozue hori. Eritasunak zentzuak zorroztu dizkit, ez ezabatu, ez da moteldu ere. Ororen gainetik entzumena zorroztu dit. Gauza guztiak entzuten dituen, lurrekoak eta zerukoak. Infernuko gauza asko entzuten dituen. Nola izango naiz bada eroa. Entzun zeinen osasuntxu, zeinen lasai kontatzen dizuetan historio osoa. Edgar Allan Poeren bihotz salataria, Koronabarrok itzulia.
Arratsaldeon, Ekaitz Goikoetxea naiz eta zuen proposamenari erantzunez, berriki Arrebak, Irati Goikoetxeak, Elkar argitaletxearekin argitaratutako Herriak ez du barkatuko liburua gomendatu eta bertako pasarte bat irakurriko dizuet. Zergatik, galdetu zion, hantxe, denen aurrean. Zergatik, amak aita hiltzela, aita hiltzutela, aita hiltziotela, esan zionean. Zergatik, amak ez zion erantzun. Esan zion etxera joan behartzuela, lasai egon behartzuela, bere burua babestu behartzuela, eta ez pentsatzeko ezertan. Bihurtzeko burua zulo. Eta amak hori guztia esan bitartean, oianak pixa egin zuen galtzetan. Gainean, isilik, infinituki isilik. Inork ez zion ezer esan, sentitzen dut, eta sentitzen dugu, eta hemen gaude, eta ikasketengatik lasai. Hori guztia entzun egin zuen, baina inork ez zion ezer esan. Herriak ez du barkatuko, Irati Goikoetxea. Hasieran puntu txiki bat zen, atximurkada bat. Onain handiekia da eta astuna. Sabelean egoten da normalean. Bai, normalean bai. Batzuetan salto egiten eta mugitu egiten da. Eta beste alde batzutan eragosten nau. Baina mina handiena sabelean ematen dit. Pentsatzen dut izango dela gauza gehienak horritu dalako gordeta. Tximeletak, zuloak, korapilloak. Agian hori baino ez da, indigestioa. Sabela hainbeteta izateagatik. Orbanak, burbuilak eta kremazko bombak. Hau da Matilderen istorioa, baina Tristanen istorioa ere bada. Nere gomendioa Naiara Palacios eta Silvia Manzanaren liburu hau da, oso berezia eta gainera ditzu ilustrazio batzuk superpolitsak direnak eta istorioa da oso polita. Udaberria guta zahaztu zen urte hartan. Marisa Zubiri. Batzuetan zure izena esaten dut lasai, eta nire zauriak sendatzen duen baltsamoa da, eta lagungarria da aurrera egiteko. Baina besteetan, gehienetan, zure izena ahoskatzerakoan, ahotsa itotzen zait eztarrian, eta korapilo batek mututzen nau. Begiak lausotzen zaizkit eta zorabio ero batek astintzen dit gorputza. Zure izena nire izana. Zure izena nire izarra. Zure izena esan nahi dudan hitz bakarra. Zure izena nire hizkuntza osoa. Zure izena, oraindik, askotan, ahoskatzeko gai ez naizen hitz magiko hori. Kanta hori. Otoitz hori. Zure izena izenik goxoena. Kutxunena. Maiteena niretzat. Cuentos para adultos liburu ilustratu eta musikatutik. Dora Salazar, Arkaitzkano eta Jose Arrasenperena. Txehov versus Yahoo. Anton Txehoven esanetan, hirubide arditzake pertsona batek bizitzan. Eskuineko hautatuz gero, otxoek irentsiko zaituzte. Ezkerreko hautatuz gero, zerrorek irentsiko dituzu otxoek. Erdiko hautatzen baduzu, zure burua irentsiko duzu. Yahoo txaten arabera badira beste hiru. Available, itxura penagarria, el niri. Bizi, bai, interesgarria berori, izaki arresitua. Invisible, ez zaituzte ikusten, ez zara existitzen. Ikustezin izatea hautatzen dut, zalantza izpirik gabe. Eta ikusezintasuna hautatzen duten haiekin soilik izan dezaket etorkizun bat aman komunean. Maite dut beste izaki ikustezinekin gutun trukea. Maite dut haiek marraztea, haiek ni marraz nazaten. Maite dut haiekin. Sistemak akats bat detektatu eta itxi eginda bapatean, baliteke azken aldaketak ez gorde izan. Lagun izoztua, Joseba Sarrion handia. Bikote maiteminduak saiestuz eserleku librea topatuko duzue.
Tracy Chapmanen boz argia entzungo da. If not now, then when. Eta giroa leuna izango da. Erdiluna, lasaia, aproposa hitz egiteko. Baina instantean ez dakizu zer esan. Ez Maribelek, ez zeuk. Iragandako denbora guztia, egun atalak, urte zatiak, mende birrinak, distantziak, dena derrepentean bien arteko aire estuan pausatuko balitz bezala. Eta hitzak, nagiak eta desegokiak, sentituko duzuen emozio baino askozaz txikiagoa izango da. Eskerrak etorri zarela. Eta eskerrak hemen gelditu zarela, esango dizu Maribelek. Lekuak benetakoa emanen du, baina ez zaude ziur. Musikak eta argi jokoek eraginiko ekaitz eta irrealitate giroan. Orduan, esben helduko da, eta berehala etengo duzue solasa euskararik entzun ez dezan. Zer pasatzen da ba? Galdetuko du berak. Ezerrez, esango duzu. Benetan? Bai, benetan. Hori gezurra da, ez? Isilik geratuko zara. Orduan, zerbait pasatzen da eta hobe dut hemendik alde egin, esango du berak. Eta biok bakarrik geratuko zarete berriro. Zuretzako moduko pasaporte bat ekarri dut. Eta zer egingo dugu? Zer egin nahi duzu? Egin dezakegu zeo zer elkarrekin? Bai. Oraindik ere ez duzu, begien aurrekoa den arren, Maribel eta biok espazio berean izatearen ziurtasunik izango. Besoa luzatu, zure eskuaz bere aukitu, eta hala ere hurbiltasun hori ezelan frogatu ezin balitz ezala. Ez duzu inora itzuli beharrik? Ez, eta zuk? Nik ere ez dut bestelako asmorik. Orduan, badugu denbora, esango du Maribelek. Denbora dugu, azkenean. Maggie Nelsonen Argonautak irakurriko dut. Bartesen esanetan, maite ez daitut dioen subjetua argonauten parekoa da. Izan ere, haiek bidaian ari direla, itsasontziaren zatiak berritzen eta aldatzen baitituzte, baina itsasontziari berari izena aldatu gabe. Denborak aurrera eginala, argo itsasontziaren zatiak berritu eta aldatu daitezkeen eran, eta itsasontziak izenari eutsi, berdin gertatzen da maitaleak maite zaitut esaten duenean. Esanahia berritu egin behar da esaldia erabili aldiro. Izan ere, horixe baita hizkuntzaren eta maitasunaren langintza. Esaldien ñabardurak eranstea, beti izan daitezen berri. Pedro Daguerre Azpilikueta, Axular, Sarako Retorak idazitako Gero liburuaren 8. ahapaldia irakurtzaileari mintzatzen zaiona. Eta nola dio? Badakit, halaber, ezin edan naitekeiela eskuarako mintzalde molde guztietara, zeren anitz moldez eta diferenteki mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaian, Nafarroa beheran, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaberrian eta bertzean hitz lekutan. Batak erraiten du behatzea eta bertzeak so egitea. Batak asarretzea, bertzeak xamurtzea. Batak jilkitzea, besteak jalgitea. Batak atea, besteak borta. Batak erraitea, bertzeak esatea, batak irakurtzea, bertzeak leitzea, batak liskartzea, bertzeak harkartzea, batak hauzoa, bertzeak barridea, batak aitonen seme, bertzeak zalduna, finean bat bederak, bere gixara, antzura eta moldera. Ez dituzte eskualdun guztiek legeak eta asturak bat, eta ez eskuarazko mintzatzea ere, zeren errasumak baitituzte diferent. Baina, zeren komuzki, ala iskribatzea, nola mintzatzea, nori bere iduritzen baitzaika oberenik eta ederrenik.
Eta ene haur ezpaita zeurea bezala, ez, otoi, argatik arbuia eta ez gaitzerran. Unetzaz konten ezpazara, egizuzuk zeure moldera, eta zure herrian usatzen eta segitzen den bezala. Zeren ez naiz ni hargatik bekaiztuko, eta ez muturturik gaitzez ilarriko. Aitzitik, haur da nik nahi nukeien gauzetarik bat. Enen txeiu apur hunek kilikazinitzan eta gutizia bertzen txeiu hobeagoa baten egitera, eta ene hemengo falten ere erremediatzera. Zeren halatan ez litzateke eskuar hain labur, eskas eta ez hartxi, nola munduak uste baitu eta baita duka dela. Orai badirudi eskuara halke dela, arroz dela, ez dela jendartean ausart, entregu, pitore eta estrebe. Zeren, hare bere herrikoen artean ere, ezpaitakite batzuek nola iskriba eta ez nola irakur. Baldin egin balitz eskuaraz, han bat liburu nola egin baita latinez, frantsesez, edo bertze erdaraz eta hizkuntzaz. Ek bezain aberats eta konplitu izan nintzen eskuara ere. Eta baldin ala ezpada, eskualdunek berek dute falta, eta ez eskuarak. Ostiraletan, bigarren kafearen azken txanpa iristen denean, bi aukera izaten ditugu. Haserretu, ala poztu. Kontxita Beitia eta Marimi Ugalderen eskuetan uztan dugu erabaki hori, eta aukeratutako gaiaren araberakoa izan ohi da. Batzuetan, biek duten mingain zorrotz horiekin, agintariei, enpresei, edabidei eta gizartari kritika egiten diete. Besteetan, ilusio handiz, albiste ederra kontatzen dizkigute. Hori izan da azken asteetako dinamika. Korrika izan dugu izpide eta noski, poz-pozik amaitu ditugu asteak. Baina gure mundu txiki polit honetan babestuta egon garen aste hauetan, Ukraina eta Errusia arteko gatazkak aurrera egin du. Gaurkoa 58. eguna da, eta azken datuen arabera, guk gurean ere eragina somatu dugu. Izan ere, 3.000 Ukrainar baino gehiago iritsi dira Euskal Herrira azken 2 hilabeteetan. Hala ere, norbaitek argudiatu dezake urrun geratzen zaigula gerra hori. Eta beraz, Kontxita Beitiak gurera ekarriko du auzi hau. Horregatik, gaurkoan uste dut haserretuta amaituko dugula, baina beharrezkoa dela. Arratsaldeon, Kontxita Beitia. Arratsaldeon. Esakri zarratuta bukatuko du, baina hasi bai. Kuriosoa da, Kontxita, kuriosoa dela, zuen eskutik izaten dugula askotan urra hunditan murgiltzeko aukera, ibiltzen gara astean zehar, noski, gai delikatuekin, beste alaiago batzuekin, baina badira gai batzuk horrela nondik heldu edo nola heldu jakinez eta bapatean zuek proposatzen dizkiguzuenak. Eta horietako bat hau ere bada, Ukrainiako gerra eta, bueno, gerraren inguruan, akaso gerra guztien inguruan bezala bizi den hipokresia, ezta? Hori da. Eta, bueno, lasai itxegin eiret, baino minduta, oso minduta. Eta gogoratzen zate, Ukrainiako lehenengo bigarren egunean edo iaz izanean honetaz hitz egin genuen eta oraindik esan hitz egiten apenas. Eta gogoratzen naiz esan nizuela
Ukraina oso gertu dago, guretzako. Oso gertu daukegu gainera, Ukrainiarrak etorri egin dako askotan. Eta Txernobylkon neskamutilaiak etortzen ziren garaian, nik askotan esan dizuet, Idiazabalen ikusten ditun mordoska, eta ze ondo antolatuta zuden, gainera, denak, eta ura haiek ezagutu nitun, eta, haiek orain hilabo urasoak dira. Eta segurazko, haietako mutil asko, edo danak, han gelditu dira. Ukrainian gelditu dira. Ez dira etorri. Ezin dira etorri. Eta niri adibidez ikusten deanen nola juten dien autobusak, kotxeak, eta beraien bila, eta nola etortzen diran. Eta adibidez, Mikel Aiestaranek egizionean neska bati galdera batzuk, eta esanez, eta nola zer lurra pasatuten, eta lau egun pasatituztela lurrazpian sartuta. Gaine esaten zuen lurrazpixen, izugarrezko grazia egiten zean, eta oinatira etorri zan, eta oinatiko euskera dauka, eta ikusten baina nola ikasi duten oiek euskeraz nola, eta gainera azkenen urte hauetan ez dira etorri. Eta, zakit, oiek alde hortatik sekulako poza ematen ziaten, ez? Bai, Mikel Aiestaran egon zen, Ana izeneko neska batekin, 13 urteko neskato batekin, Ana izenekoa, 6 urte zituenetik urtero etorri izan da udaran Euskal Herrira, eta oinatiko bere familiak, ez zuen Ana eta Anaren familiaren berri, baina Mikel Aiestaranek topatu zuen, eta beraiekin hitz egiteko aukera izan zuen, eta... Bai, oso emozionantea izan zen momentua, eta umeak ere nola erantzuten zuen, bai, eta besteik ez gai gehiago hitz egiteko, oso aurpegi txarra zeuken, horren hila etorri danean, ikusi degunean iristen, eta hori da nahi beste aurpegi bat zeuken, gero esplikazioak ere eman ditu, eta esaten duzu, ze ederra. Baina gero, hasi zanean kontatzen, sufrimentu horren ondoren, hone etorri direla, sufrimentuan utzi dutela, baina noski etorri dira amakin eta beste aiztakin. Baina aita eta bere anaizarrena, 18 urte baino gehiago ditu, eta horiek angel ditu dira. Angel ditu dira, baina armakin, gerra egiteko. Eta nik, hori ezin dezaket sufritu, benetan, ezakit, bereiek nola hartuko zuten, baina 18 urteko gorako semeak ezin dituztela honea ekarri, eta ama bakarrik etorri daitekela, eta aita ere ez, haiek ere derrigorreta daudela, angel ditu, eta gerra egiteko. Eta orduan esaten dut, hemen egin genunean, mila bederatzi eta laro gehieta emezortzi, 2000 sartzeko garaian, eta insumizioen prozeso ura dana, nunca elditzen da. Osea, ura izan bakarrik soldaduzka baztertzeko eta kentzeko, eta hori lortu zen, baina orokorrean zan armana burka. Eta orduan, hauek gelditu behar dute armak manejatzeko. Hau iruditzen zait izugarria. Eta ezin dut ulertu. Nik uste dut orain Europako zenbait estatu tartean espainola, haiek lagundu nahian dabiltzala. Baina nola laguntzen diete?
hiltzeko armak bidaltzen dizkiete. Eta hiltzeko arma horiek jartzen dituzte beste hauek, besteen parean, Putinen tropaen parean, baino Putinek ditu munduko armaik handienak eta gogorrenak. Eta hauek jasotzen dituzte Europatik bialtzen dizkieten, ez dizut esango apurrak, baino horako zerbait, Ez du nik uste dut inungo zentzurik. Eta zenbait lekuetako insumiso, garai hartako insumisok, niri bialdu diateu WhatsAppak, esan ez, ez egula izildu behar. Eta zenbait lekuetan egin dituzte behintzat da bilkura batzuk, eta manifak ere bai. Badaki behintzat, Iruñakoa eta Bilbokon propaganda bialdu zeaten, Iruñako insumiso batek, eta ze gauza, dira 60 aurrerako personak dira, baino horiek ziren hortan borrokatu zutenak, horiek ziren otaneko egoitzan sartu ziranak, joan ziranean Europako buelta ura ematea, horiek ziren espetxean egon ziranak, eta zerbaiteako zan, soldaduzkakin... Horixe galdetu behar nizun, Kontxita, 86ko otanen jarraitzeko referendum ditxosozko ura ere, badagoela oso lotuta errealitatunekin, antimilitarismoarekin, eta han ere, ez dakite, Euskal Herrian behintzat, badakite maitzak oso bestelakoak izan zirela, Espainiar estatuan irabazi zuen bai horrekin alderatuta, eta orduzkeroztik ez dakit ote den geratzen sentsazioa, militarismoa, edo beste modu batera esango dut, antimilitarismoa, Kontxita, badela jarrera bat, txalogarria oso, baina aldi berean, akaso, ez dakit, inoxente xamarra munduak daraman martxa eta aurrekontuen lehentasunak ikusita, ez da? Ez dakit, borroka egitea egokituko da, borroka dialektikoa, ez da? Baina horretxaz gain, ez balin bada horiek beste inor jartzen dela horren aurka, militarismoan aurka, nik uste dut ez natu egin beharko genukela, baina segun asko insumiso izan ez diranak, eta beste askota hortaz sekulan pensatu ez dutenak, hemen gerra ondorengo jende guztiak ia pensatu dugu, betidanik pensatu dugu, ia beste gerraik ez dugula izango. Hori da gure ametsa eta guk uste genduna, ez? Baina ikusita horren gertu, eta hola, militarismo gauza guztien gainetik, militarismoa hori oso grabea da, eta nik uste hor reakzio bat eduki beharko genukela. Reakzio hori inosente samarra izan daitekela, bai, baina inosente eta ustakit, ona izateak ere batzutan bat egiten dute, eta hemen esaten bali badugu, gero, bai, tiro gehiago, ale, eta bombak, eta ez dakiz zer, eta horrekin dana konformatzen baldin bagea, noragoaz, zer da, hau? Internu bat? Duela 2 aste izan zen, Kontxitak aipatu duen Iruñako manifestazio hura, intsumisioa gerrei lelopean, eta bertan azpimarratzen zuten, eta ez dakit uste dut garrantzitsua dela aipatzea, bai Ukraina eta baita Errusiako desertoreak ere babestu nahi zituztela, ez zirela soilik hizketan ari Ukrainan bertan geratzeri uko egiten dioten pertsonei, baizik eta Errusiako soldaduei ere, eta oso simbolikoa izan zen manifestazioa, Gaztelu plazatik abiatu zelako, baina intsumisioaren parkean amaitu zen. Intsumisioaren parkea izena... Intsumisioaren parkean amaitu zen, bai. Iruñako kartzela zarreko urubea zegoen lekuari jarri zioten intsumisioaren parkea. Bai, ni izan nintzen inaugurazioan. Ara? Bai. Ez genuen gutxiago espero. Izan nintzen Iruñako intsumisoekin egon nintzen, eta argazkik atera nitun eta dena, eta marabila zen aizpakin, ere, beste argazki bat atera nun, marabila ez dakizute zal, lagarrako neska ura bere aitan
aitzai helduta nola atea zan etxetik eta nola zituzten. Maravillas Lamberto, hori bortxatuta gero gainea. Baina aitalabak biak zituzten. Bere izparekin ere izan ditzenan oso gainera, nuzakit, inorkezian eman inungo representazioik, baina ni goizekoan nintzen ezkero eta goizetan insumisoen eta objetoren zeniren elkartea, nik eraman nun nire karteltxo txiki bat eta altxatu egin nun eta jarri nun ikusi dizezaten goizekoan nintzala, ez? Eta esaten dizuet, nire kabuz egin nun, baina ikusi nun Donostiko jendeik ez egolaan, eta pensatzen nun guk ere azaldu behar gendula albalin bagendun, esan erreza izaten, gure adinakin, bihar horrelako gauza badago Iruñan eta ara jungo gera oso zaila da. Ia familietan eta gaia beste asunto batzu daude, gero seme alabak beste ume txikia dituzte, eta bueno, eramateko, eta hori, nik izan un aukera joateko, eta ez duen bi aldiz pensatu. Eta orain, jarraitzen dut izaten eiekin harremana, WhatsAppen bidez, eta hori niretzako oso ederra da. Baina ikusten dut ere, haiek ere nola daren, ze minduta dauden gertatzen nahi danakin. Ez eta gero, esan omentzun norbaitek, idatzizun, insumisoak ia laukoatu dira. Laukoatu dira, horiek beraiek uste dutena. Gezurra da hori. Eta izirik gaudelako. Baina nik uste dut norbaitek esan behar du zerbait, eta horiek esaten hasi dira. Eta horregatik iruditzen zitzaidan, gaur ere, egun egokia, hori aipatzeko. Insumisoak, oindik, hementxe gaude, indartxu, indartxu, eta egin behar palin badira gauzak ere, baina gure gauza bakizue, beti pazifistari dala. Gehiena, kateatu, ezagit, kartzale baten atean, ia gauzak errestu egiten diezu poliziei, igez egin beharrean, hortxe zaude. Bueno, bai, hori da, baina nik uste dut, benetan, ezakit, hainbestainoko borroka egin zutenak, adibidez Nafarroan bakizute gogorra izan zandena. Eta 2 urte pasatzen zituzten espetxean, eta bueno, eta beste batzuk hemengoak urte betere bai, Kirmen Uri berie ere entzun nion indala gutxi, uste bete pasatula berak ere, ez da zu, ez? Eta horrela, ezagun pila bat, bueno, Aranguren, eta bile danak, eta gero beste ez ezagunak diranak, baino anonimoagoak diranak, baina oso, ez dakit, borroka handia egin zutenak. Eta danontzako izan zen, sekulako, ez dakit, lasaitasuna. Eta pentsatzen zu, oraingo mutil gazteak ez dakite histori hori. Osea, 17 urte dituztenak, ez dakite insumizon garaiko historia. Eta nik uste dut zabaldu egin behar dala hori gehiago. Eta batez ere, odako historien bat gertatzen nahi danean, horren gertu, odako gerra, zentzugabekerik betetako gerra baten, bueno, jakin dezaten, badabudela beste mugimendu batzuk, zerbait egin dezakegunak, edo hoien alde, edo zerbait egin dezakegun pensatuz. Baina, ni hori izugarri, niri Ukrainiakoa izugarria iruditzen gainera, konsideratzen dut Ukrainia leku bostakit, horredatu xamara dagola, ikusi dugu hango zenba gauza bialtzen dizkiguten Europako beste alde hontara jateko, eta girasolakin eta gertatzen nahi dana, ez da? Olioarekin eta. Baina bai, eta beste gauza askotako, irinan asuntoa ere, adibidez, handik etortzen omen da gehiena, ez genekien, baina noren jakin dugu, orduan esaten duzu, bueno, hori gertatzen baldin bada, leku, nolabaiteko zibilizatu, esan dezagun, zibilizatu batean, eta Rusian kontra,
Rusian kontra joan daiteke inor. Nik ez, galdera hori egiten dute. Behin Rusia sartzen balin bada, era hontan, era basati, bortxati, gogor, era hortan. Zer, badago gai munduan erantzun bat emateko, konbenida erantzutea, konbenida bide hori eramatea, gerran eramatea, eta hemendi bihatzen dizkigun armak eta beste, ez dakit, Frantziak ere bialduko dizkie, segurasko, eta azkenean, ez dakit, Boris Johnsonek ere bakizun, bialdu, baina, ze bialtzen zaie? Ba, arma normala baiko dituzte, ez dakitzen ba jende, zibilak gehienetan gainera, ez soldaduak eta danak berri zaizkit, eizea beti iruditzen zaizki, eta horren aurka beti egongo naiz. Baina eske, ez naiz di horren aurka dagoen bakarra. Nik uste munduko gehiena gaudela horren aurka, eta baina esaten dutenean, eske, Sánchezek ia bialdu ditu arma batzuk eta konforme gelditzen dira, ezin ditu lertu. Ezin ditu lertu benetan, gainera mine hundia ematen ditu. Eta kaso hemen Kontxita, lehenagoko beste ardura batzuk ere badaudez, esan nahi dut, iritsi da momentu bat, nun gatazka armetara iritsi den, eta horre eztabaida dezakegu arma horiek bidali eta ez bidali, eta guk ikuspegiat izango dugu, eta beste norbaitek bestelakoa kaso, baina urteetan egosten aritu den gatazka bat da, Ukrainiakoa, ez da geopolitikan aditua izan behar, ez da historian aditua izan behar, jakin ere bagenekien, eta nazioarteak ez du ezer egin horren aurrean, ez? Eta ezer egin ez palin badu da, ziurrenik, Errusiarekin akordio ekonomiko asko izan direlako urte hauetan, eta horiek lehen etxi dituztelako bakearen edo lurralde baten inbasio ez inbaditu izateko eskubidaren aurretik. Honen adibide garbia, sozialistek duela gutxi, Sahara herriari egindako azken traizioa, nun akordio bat egin duten Marokoko regimen autoritarioarekin, diktadura marrokiararekin, lau sentimoren eta 7 ogi puxken truke. Eta beste modu atera begiratuko bagenu, eta atzo Maria Laspirrekin ere aritu ginen, Palestinan egon berria zen, eta bertan bizi izan duten urtetako inbasio eratzaile horren inguruan, Israelgo egorarekin ere, inorez da sartzen, interes ekonomikoengatik. Azkenean, armak ez ote diren, azken katearen azken zati hori ez da. Azten ari zaigu... Eta horgoien dagona dirua da. Hori da. 2012an Ukrainako gatazkak hasi aurretik, Zipriren arabera dela Estokolmoko bakearen nazioarteko ikerketa zentroaren arabera, Ukraina zen munduko laugarren arma esportatzaile handiena. Hau da, Ukrainak armak baditu soberan. Munduko laugarren esportatzaile handiena. 2020an gatazka dela eta postuak galdu ditu, eta 2020an 12garrena zen. Mundu mailan, munduko 12garren izatea sekulako eromena da. Eta hori da, salmenta legalei dagokionez. Ze salmenta ilegalei dagokienez ere, ikerketen arabera, lehen lerroan daude. Beraz, armekin erantzutea eta arma gehiago bidaltzea dagoeneko arma asko dituen herrialde bati. Arma asko Errusiari saldu dizkion herrialde bati, hau da, orain arte ekonomia gaiendu da. Lehen etxi dute. Nik ez dio zentzurik ikusten. Ez du zentzurik ez da inundik ere hartuta. Oin, etortzen diranean eta kasten dituztean nean eta ni oso pozik gelditzen nahi. Baina, beste puntu bat ere ikutu nahi dut. Eta beste lekuetatik gauza askogatik beren lurrak utzi pateretan etortzen diranak edo beste modu batzutan alde egiten dutenak, igez egiten dutenak polizien atzetik dituztenak
ez dugu oso urrutira joan behar, bidazoan gertatzen nahi jan gauzak ere, besterik ez da pensatu behar. Osa, bakigu zer gertatuko dan, adibidez, Tenerifera edo iristen diranean, izugarrizko eromena ikusi da telebistan eta gazoietan. Baina ez da, gero pasatzen diranean, pasatu nahi dutenean, Frantzira, ez dute bidazoa pasatu. Eta batzuk, begira, bere burua botatzen dute errekara, igari egiten pasatuko ote duten pensatuz. Eta batzuk ez dute hori lortu. Beste batzuk bai, baina hori ez dute lortu. Eta zergatik ezin dira orduan ibili alde batetik bestera junei balin badute bere familiakoen etxera asko eta asko esaten dute, eske Parisen ondoan bizi dira nere gurasoa, Parisen ondoan bizi dira edo Belgikan, edo Alemanian bizi dira nere osaba batzuk, eta haiek emango diate babesa. Eta orduan egiten hori dekertatzen ari danean, hiltzen ari danean, jendea akuten dira, Urkullu, eta Baionako izena momentu enten ez da, Zikradeko lehendakaria, momentu enten ez daite izena etortzen. Bai. Janren Etxegarai, ez da? Arpegia jartzen diozute, baina izena ez da. Janren Etxegarai esan diozu, ez da? Horixe. Gogoratzen zeaten nola botatzen zituzten horiak eta bidazoara eta gauzak konpontzeko eta hurrengo gunean uste botazula bere burua beste batek eta azkenian ez dakik gainera hori hartitu duten ala ez. Edo uste dut hartitu dutela, baina ez identifikazio hori gabe edo dagoela ez daki segura asko bere familiak ere ia horrela bukatu dunik. Baina bidazoan, gure etxetik 20 kilometrora dago arazo hori, eta batzuei egiten zaie horrelako harrera zoragarria eta beharrezkoa. Beharrezkoanik horren alde oso emozionatu egiten naiz gainera, etortzen diranean, baino, eta gainera, familia erdia bakarrik etortzen danean. Baino, emozionatu orduan mina ematen dit. Baino beste kaso batzutan, batez ere Afrikatik etortzen dira hauek, eta ezin dutela bere beste leku batea jun, bere familia dagoen lekutaraino, poliziak hil egiten dituztelako. Osea, batzuk Baionaraino ere iritsi dira hartu eta ekarri egin dituzten. Baina nola da hori? Batzuei hainbesteinoko akartzen dugu, badirudi, dala, gerra organizatu bat haundien artean, Ukraina eta Rusia, ezen odako bi potentzia, eta besteak etortzen diralako, Afrikako bazuro batetik, eta gainera asko pateretan, diru asko ordainduta gainea patera baten sartzeko, eta ze goeretan eta iristen diran, eta hoiei ze ongi etorria egiten zaie? Baterez. Zerrez. Daudelako, zenbait leku prestatuak hoiei ere laguntza emateko. Baina oso gutxi dira leku horiek prestatuta dagoen leku horiek. Ilunen ezagutzen ditu nahi bi talde eta hortan ari direnak, baina esaten baina bikatu, ikusita zen olako mordoak etortzen diran. Hipokresia handia bizi dugu, orokorrean gatazken inguruan, eta uste dut Ukraina izan dela hipokresia horren adibiderik nagusienetakoa, eta egia esan haserre hasiko ginela, eta ez da gira haserre bukatu ez dugu bukatuko. Baina arratsaleko 6ak ere bueltan ditugunez, uste dut onena, Kontxita, asteburua ondo pasatzeko proposamena egitea gure buruari, eta aldela buruko minabek alde batera ustea. Beraz, horixe, musio handi batekin agurtuko zaitugu, eta asteburu ona pasa dezagula. Gauza bera, ez beri ere. Baina hau gure korrikari esker pasatu ditugu 11 egun eta beste 2 oindik iristeko zederra izan den korrika,
eta desginean asko gogoratzen Ukrainari buruz, baina berriz ere etorri zaigu arazo hori, eta nik uste de zentzugabekeri ikaragarria, eta zuk esan dezun bezala, hipokresia. Gauza guztien gainetik hipokresia dago. Zoriontsuago ginen Amurriotik Donostiara bidean, baina horrelaxe beharko du, Kontxita, agur esango dizugu, eta musio handi bat bidaliko dizugu, datorren astean berriz ere izango dugu elkarre entzuteko aukera. Ederki ba, gauza beratu eta ongi pasa. Izan ondo, adio. Something he can't see. It's something he can't see. I wonder what's wrong with baby. Inoiz kontatu dugu, Nina Simonek esan zuela askatasuna beldurrik gabe bizitzea zela, eta ez dakit, askatasunaren giro horretan eta bide horretan ibiltzeko aukera badutu duten askok, baina beldur gehiagorekin edo gutxiagorekin, akaso hobetoxeago moldatzen gara gu geure bizitza eroso hauetan, norberak bere beldurrekin, noski. Mai Gorostiaga, datorren ostiralera arte? Ostiralera arte, placer bat, beti bezala. Goiurez izan handia. Mantalak etxera. Mantalak etxera. Eta bihar liburuaren eguna, norbaitek liburu bat oparitu nahi balin badit eta larroxa bat, noski. Onartuko dut. Zerrex. Aizuen zule, plazer bat izan da, beste Pasko aste hau ere zuen konpainien igarotzea, baina gu bagoaz asteburu pasa. Ez da ginora, baina asteburua gozatzera. Astelenen arratsaleko lauetan hemen izango gara naiz irratian eta bigarren kafean, baina hemendik aurrera ere Ariako lankidek helduko diote. Gure Ari jarraitu hor, naiz irratian izan ondo datorren astera arte. Aio. Keep calm and bigarren kafea.